Ariketa honetan, erreakzio bi planteatzen dira. Zergaitik, bata dalako kaltzio karbonatuaren deskonposaketa. Lehen idatzita dagoen erreakzioa hori da. Kaltzio karbonatuaren deskonposaketa ikusten dozunez, bere delta H-ren zeinua positibo denez, horrek esan nahi du, kaltzio karbonatuak bere deskonposaketarako behar dituela horren beste kilojoule. Mol bakoitzak eskatzen duen energia bere deskonposaketarako da 169 kilojoule. Erreakzio hori endotermikoa da. Barneko loturak apurtu behar direlako deskonposaketa guztietan gertatzen den moduan. Bestetik, bigarren erreakzioa propanoaren errekuntza dugu. Propanoaren errekuntzak dakigunez eta bere delta H-ren zeinua ikusita, ikusten dugu erreakzio endotermikoa dela. Beraz, erreakzio horretan askatu egiten da energia. Mol propano batek bere errekuntzan askatzen duen bero kantitatea 2219 kilojoulekoa da. Zergaitik agertzen dira erreakzio bi hauek nahaztuta. Irakurri lasai ariketa osoa enuntziatua eta ikusiko duzu, karea lortzeko, hau da, kaltzio oksidoa lortzeko, laba baten barruan, eta laba horren energia iturria propanoa dugu, kaltzio karbonatoa sartzen da, eta propanoak ematen dion beroarekin kaltzio karbonatuak zurgatzen du energia hori eta bere deskonposaketa gertatzen da kaltzio oksido eta kaltzio eta karbono dioksidoa emanez. Beraz, erreakzio bi hauek konbinatuta daude eta galdera da zenbat gramo propano, hau da, propano kantitatea erre beharko dena 100 kilogramo galdera masa propanoa da, eta datua da 100 kilogramo kaltzio karbonato deskonposatu nahi direla. Baina, beroaren aprobetxamendua ez da 100%koa, 140%koa baino. Bueno, gure abiapuntua da deskonposatu nahi den kaltzio karbonato kantitate hori. Kaltzio karbonato kantitate hori 100 kilogramokoa da. Bera da, orduan, gure abiapuntua. Hasiko gara, lehengo kalkulatzen, zenbat mol kaltzio karbonato deskonposatu nahi diren. Bueno, dakigunez, kaltzio karbonatuaren masa, atomik masa molarra, da 100 gramo moleko. Datu hori erabiliko dugu. Hasiko gara. Orduan, 100 kilogramo kaltzio karbonato deskonposatu nahi direla. Kilogramo horiek gramotan adieraziko ditugu, lehengo. Beraz, orain une honetan badakigu zenbat gramo kaltzio karbonato deskonposatu nahi diren. Baina, erreakzioaren esteikiometria erabiltzeko, guk moletan adierazi behar dugu kantitate hori. Beraz, mol kaltzio karbonato erlazionatzen dugu masa molarrarekin, lehen esan dugun moduan, era honetan. Orain, badakigu zenbat mol kaltzio karbonato deskonposatu nahi diren une honetan. Zatiki hauetan, desagertzen ari dira unitate batzuk, baina mol kaltzio karbonatorekin geratu gara. Zenbat kilojoule eskatuko digute kaltzio karbonato mol horiek. Erreakzioan begiratuta ikusten dugu mol kaltzio karbonato bat deskonposatu dadin, beharrezkoak ditugula 169 kilojoule. 169 kilojoule, orain arte egin ditugun eragiketak guztiak biderkatuta, agertzen diren zenbaki guztiak biderkatuta, lortuko ginduke zenbat kilojoule beharrezkoa diren deskonposatzeko
kantitate hori, kaltzio karbonatuaren kantitate hori. Hemen moztu dezakegu, eragiketa, ero jarraitu. Jarraitzen badut, nork emango dit energia kantitate hori, kilojoule horiek, bigarren erreakzioan ikusten dugu propanoa dela gure energi iturrea. Beraz, erlazionatzen ditugu mol propanoak kilojoulekin. Eta erlazio hori entalpiak ematen digu, zuzenean. Mol bat propano erretzen danean, erreakzioak dio, eta adi hemen, erreakzioak dio, mol bat propano erretzean 2200 kilojoule askatzen direla. Baina ni badakit hori ez dela egia beroaren aprobetxamendua ez delako 100%. Orduan, askatzen dan bero hori baino, bere 140 izango da. Eta hor, ipiniko nuke biderkatzen 0,4 hori. Zergaitik, bigarren erreakzioaren etekina ez denez 140, askatzen dan guztia ez da benetazkoa, ez da guztizegia, 140 bakarrik sortuko da. 3 hori biderkatuta egongo litzateke 0,40rekin, 4 ere, eta askatutako beroa, kontuan izan, dala, bero bat, askatutakoa beraz bigarren atalian agertzen dana. Horregaitik, hemen kontuan izan dugu etekin hori, 140ko etekina. Eta honela lortzen duguna da zenbat mol propano behar ditugun. Nahi badituzu lortu orain molak eta gero ondoren gramoak, edo bestela nik egingo nukena da jarraitu hemen eta toki gitxi egon arren ipiniko dut 54 gramo propano, propanoa da mol baten masa. Beraz, honela lortzen dut gramotan zenbat gramo propano behar diren kaltzio karbonato kantitate hori deskonposatzeko. Oso kantitate handia ateratzen da 8.833,76 gramo propano, baina hau hobeto kilogramotan adierazten badugu oso handia dalako eta kontuan izan da kilogramo bat 1000 gramo direla, lotzen dugu dana 1000rekin zatituta, gutxi gora bera hor utziko dugu zenbat kilogramo propano behar diren aipatutako deskonposaketa eta kaltzio oxidoa lortzeko propanoaren laguntzaz.